Datorren astean, abenduaren 3an, ospatzen da Euskararen nazioarteko eguna eta, bueno, ba, Euskara zerbitzutik azken urteotan bezala, ba, jarduera ezberdinak prestatu ditugu, ba, bueno, ba, pixkat, ba, euskal kultura transmititzeko eta euskaraz aritzeko esparru ezberdinak aritzeko, bai, beti ikusten dugu igual euskara ikuspuntu akademiko batetik, ba, bueno, izatea, jarduera erakargarriagoak. Hasiko gara, aste honetan udal batzan bertan, ze pleno bukatu ostean udal taldeok irakurriko dugu adierazpen instituzionala, eta gero, ba, batez ere abenduaren 1tik 5era, ba, bueno, jarduera ezberdinak ditugu. Baditugu bi jarduera mota ezberdinak. Bata da pentsatuta helduei edo herritarrei, eta bestea, ba, ikastetxetan, arituko da. Helduei begira, baditugu bi jarduera nagusiak. Lehena da abenduaren 2an, 6etan Santa Claran, asteartean, non izango dugun, makillaje artistikoaren ikastaratxo bat. Eta gero hurrengo egunean, abenduaren 3an, Euskararen nazioarteko egunean, Zuhaitz Gurrutxaga, futbolari ohiaren, bakarrizketa izango dugu Santa Claran, 7etan, nortasun agiria, ba, umorezko bakarrizketarekin. Jarduera bi horiek doakoak dira eta bueno, ba, aforoa bete arte, ba, hor irekia egongo da edonorentzat. Gero horretaz aparte, ikastetxeetan lehen hizkuntzan ipuin kontalari bat, izango dugu, abenduaren 1tik, 5era zentro ezberdinetan, Maestro Zubeldia, Kanpantzar, Antonio Trueba, Gabriel Zelaia eta Ruperto Medina, lehen hezkuntza lehen eta bigarren mailetan, segun eta zentroa, eta bigarren hezkuntzan D B H-ko, kurso ezberdinetan, rap, tailer bat, izango dute Antonio Trueba, Santa Maria, Ballonti, Repelega, Zunzunegi eta Astileku zentroetan. Errepelegako lanbide heziketa zentroan, bat, barreterapia bat, barreterapia tailer bat, izango dute. Eta jarduera hauetaz gain kultura sailak, ba, igande honetan pixkat, bueno, euskararen astean sartzeko edo berotzeko, ba, haurrentzako, antzerki bat, eskainiko du. Zazpi, osea, barkatu, sei terdietan Karmengo Ama ikastetxeetan. Sarrerak, doakoak dira baita eta Santa Clara kulturtegian har daitezke edo online baita.